Bueno, orain ikusiko dugu orduan, dual euskara ziurtagiria nola eskuratu daitekeen, ezta? Beraz, lehenengo pauso izango litzateke hezkuntzako ingurune berriaren aplikazioetarako sarbidean sartzea. Bai, edozein aplikazioetarako sartzen garen moduan. Behin hau klikatzen dugunean, ona sartu eta bakoitzaren erabiltzaile kodea eta pasahitza sartu behar dira, aplikazio guztietarako egiten dugun bezala, eta onartu fitxatxoan egin behar dugu klik. Baina klikatzerakoan, jarraitu mesedez berriz ere, hau minimizatu egiten da, gazteleraz ateratzen bada, hizkuntza datu egiten da, eta lantokiko prestakuntza eta LH duala honetan klikatuko dugu. Eta berriz ere, lehenda berdinean. Behin pantalla bat ateratzen zaigunean, hizkuntza aldatu dezakegu, eta hemen LH-ren koordinatzaile aukera horretan klik egin eta onartu honetan klikatu beharra dago. Eta pantalla baterako zaigu. Jungo gara praktikak fitxategi honetara, enpresen prestakuntza esleitzean klikatuko dugu, eta pantalla berri bat atarako zaigu non begiratu behar dugu oso ondo planan denak jartzen duela eta ikasturtea dagokion ikasturtea dela. Behin hori egiten dugunean, bilatu gainean klikatuko dugu. Aterako zaizkigu zeintzu diren gure ikasle hauek, dagokion ikaslea klikatu eta txostenak fitxan klikatuko dugu, aukeratutako ikaslearen ziurtagiria aukeratu eta onartu. Sistemak deskarga egingo digu hemen, dokumentu batetan, dokumentua zabalduko da, edizioa habilitatu behar da, honek ziurtagiria egiten duenean hemen iruditxo honen gainean klikatu egin behar delako. LH duala euskara ziurtagiri hau, preste egongo litzateke inprimatzeko. Dual euskara ziurtagiri hau emango zaie lehenengo mailan dual orokorra egiten egingo duten ikaslei, eta baita ere bigarren mailan dual orokorra lan prestakuntza barne duen dual orokorra hau euskaraz ere egingo duten ikaslei. Hortaz aparte, dual aurreratua edo intentsiboa egingo duten ikaslei ere berdin emango zaie ziurtagiri hau.